sia stato scure altera e tu ora tu vederà arriva vaità pure viverà Garrika, gerra latza bizi izan zuen. Milaka gernikar eta euskal herritarrek beste herrialde batzuetara alde egin behar izan zuten. Altxamendu fasistak eta bere oinordeko sasidemokraziak milaka gernikar eta euskal herritar errefuxiatu eragin ditu. 80 urte beranduago, oraindik ere, munduan zehar milioika herritarrek pairatzen dituzte interes politiko eta ekonomiko maltzurrek eragindako gerren ondorio lazgarriak. Milioika dira beraien sorterria ustera behartuak izan diren herritarrak eta bizirekuteko aukera beste nonbaiten bilatu beharrean dabiltzan. Milioika dira munduan zehar aterpe bila dabiltzan ieslari eta errefuxiatuak. Gaurko aberri egunean, gure iragana eta oraina presente dauzkagulako Gernikako txoriak egoak zabal-zabalik babesa eskaini nahi die gerra eta injustizietatik iesean dabiltzan pertsona guzti hori. Ongi etorri errefuxiatua. Bakea eta askatasuna. Euskal Herriak erabaki. Munduan ez gara gure etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko autua egin dugun bakarra. Eskoziarrek erabaki dute eta berriro ere erabakiko dute. Katalanak erabakitzeko ibilbidea burutzen ari dira. Gaurkoan, haien erabaki hortasuna eta grina zuzenean helarazteko asmoz, gurekin dauzkagu katalanak. Haien izenean, Gernikarekin anekidetuta dagoen Berga herriko udel ordezkaria den Francesc Ribera dugu. Agur bero bat Bergatik, herri katalan tarretatik. Herri katalan darrak eta Euskal Herria. Errepresioak lagun egin eta askatasunak zenidetu gaituen bi herri gara. Como sabéis,
El próximo septiembre en Cataluña vamos a hacer un referéndum de autodeterminación y no solo, tanto si le parece bien al Estado español como si no, y no solo vamos a hacer el referéndum, sino que además lo vamos a ganar. Sino que también lo vamos a aplicar políticamente. Y aún así, las esteladas, como símbolo de lucha, no bajarán de los balcones, continuarán en los balcones de nuestras plazas y de nuestras calles, porque aunque hayamos construido un Estado de aquella parte de territorio que España considera tierras catalanas, todavía faltará que pertenezca a este Estado lo que catalanes, valencianos, isleños consideramos que son tierras catalanas. Y aún así, todavía tendremos que ganar muchas soberanías antes de conquistar el poder popular y la justicia social. Podríamos decir que la segregación de España será la parte más fácil de la independencia. Aún así, nos habremos quitado un buen peso de encima. Zutiko gaitezen berriz ere, irmu eta argi entzun dadila gure ahotsa. Oihukako dezagun nor garen, eta mundu osoak entzun dezala. Aurrera! Aurrera nahi karriba! Denak dugu egiteke, baina dena da posible! Gora herri askea! Iragana eta etorkizuna lotzen dituen urte urrena. Etorkizunean ere, ezinbestean, guztion buruan eta bihotzetan gordeko dugun data. Aurton, 80 urte beranduago, buruan eta bihotzean bakarrik ez. Data horren adierazlea den txoria, paparrean ere eramango dugu. Izan zirelako baikara, eta garelako izango baitira. Apirilaren 26an, txoria Euskal Herriko herri guztietan zehar ibiliko da egan. Guztion bihotz taupaden erritmora bularretik zeru ertzeraino. Egun berezi horretan, txoria paparrean eramateko gonbidapena luzatzen dizuegu. Espainiar eta Frantziar estatuen zapalkuntzaren zuri beltzari, Euskal Herriaren askatasun grinaren ostadarra gaiendu dakion. Gora Euskal Herria! Gora! Besarkada bat, Euskal Herritik kanpoko herrialdetatik etorri zareten ordezkari eta lagun guztioi. Elkartasun osoa bere askatasuna lortzeko munduan borrokan ari diren herri guztiei. Besarkada berezi bat Kataluniatik etorri zareten ordezkari eta lagunoi, badakit hainbat zaretela hemen. Fuerte abrazada a la Puebla catalán. Dos pueblos, un sol camino, la independencia. Derribat martxan dagoenean dana da posible. Kataluniak erakusten ari dira. Baina geuk ere,
hace menos de 3 meses, cuando dimos la rueda de prensa anunciando la convocatoria de este Aberrieguna, nos seguía pareciendo imposible superar el bloqueo de los estados a la voluntad de desarme de ETA. Pero cuando hay pueblo y decisión, todo es posible. ¡Fuera de Ría! Garaipen bakoitzak, garaipen berriak ekarri behar ditu. Garaipen bakoitzaren indarrak baliatu behar ditugu, helburu berriak lortzeko. Herri hau zutik jartzen badugu, eta gai garela sinesten badugu, euskal preso eta refusiatu guztiak etxera ekarriko ditugu uste dugu baino lehen. Ez dituzte askatuko, gauzka askatu beharko ditugu estatu zapaltzaileen atzaparretakin. Mobilizazioaren bidez, sinesten badugu hori ere lortuko dugu. Iazko Aberrieguna erabakiaren aroa zabaldu zuen. Eta herri-zerri, herri galdeketekin, demokrazia ariketa hoiekin, egundoko mobilizazio soziala lortu dugu. Egundoko demokrazia ariketa erraldoia egin dugu. Baina aurtengo Aberrieguna beste ziklo bat zabaltzen du. Burujabetza prozesuaren zikloa. Gaur hemen burujabetza zikloaren hasiera martxan jarri behar dugu. La sirena que ha sonado al inicio del acto representa un pasado de dependencia, sometimiento y sufrimiento. Pero el pájaro que surge del cuadro de Picasso nos invita a romper las cadenas que nos atan a ese pasado y volar con él hacia la libertad. Vamos a ese viaje con toda la dignidad, la fuerza y la voluntad de este pueblo. Y no vamos a parar hasta conseguir nuestro propio Estado democrático y social y proclamar la primera república independentista vasca. La primera república independiente vasca. Para todas y todos. Pero para que sea para todas y todos, hay que construirlo entre todas y todos. Entre todas las personas dispuestas a compartir ese futuro en democracia, en justicia social y en libertad. Azken egunetan, herri honek berriro ere egundoko indarra erakutsi du. Baionan eta Korrikan bertan. Eta gaur hemen, Gernikan, milaka gara, mugitzen hasi gara. Ez gaitezen gelditu, herri hau martxan jarri behar dugulako. Gaurko Gernikako sirena hozarekin, esan dudan moduan, lehen Euskal Errepublikarako ibilbidea hasi da. Gehiengo sozial independentista aktibatu eta martxan jarri behar dugu. Eta ez gaitu inor geldituko, herriaren indarra jartzen bai, martxan jartzen badugu, gehiengo sozial hori aktibatzen badugu, ez gaitu inork geldituko. Hori barneratu behar dugu, hori sinestu egin behar dugu. Berriro diot, ez gaitu inork geldituko. Etorkizuna geure esku dago, herriaren esku dago. Guazen Gernikako txoriarekin denok egan askatasunera. Gora Euskal Estatu Demokratiko eta Soziala! Gora lehen Euskal Errepublika Independentea!